Tolosako Gudari kalea eraberritzen ari dira. Lanak amaitutakoan irisgarritasun arrazoi konponbidea emango zaie, mugikortasuna hobetuko da eta kalearen izaera komertziala indartuko da. Lanak ekainaren 18an hasi ziren, eta abendurako lanak amaituta kaleak itxura berritu izatea aurre ikusten da. Proiektua Tolosako udalaren, Tolargiren eta Gipuzkoako uraken artean finantzatuko da. Inbertsio potoloa izango da, Gudari kalean egin behar da obra hori, 648.000 inguruko inbertsioa egin behar da, konponketa bat egiteaz gain, haratago obra importantea izango dalako, ezta? Alde batetikan irisgarritasuna eta argiteria eta altzariak eta aldatzeaz gain saneamentua ere aldatzen dalako. Kalea oinezkoentzako jarri, irisgarritasun arazo batzuk bazeuden eta hori saiesteko beharrezkoa zen obra egitea, hori izan da hasierako helburua, ez? Baina obra egin aurretikan kalearen azterketa bat egin da eta ikusi da hor beste erabaki batzuk ere hartu behar zirela, esan bezala saneamentuarena beste batzuren artean. Eta oinezkoentzako irisgarria jartzeak egingo du kale amableago bat, merkataritza nolabait bultzatzeko ere balio izango du eta erabilera handiagoko kale bat izatera joko du. Bizilagunekin bilera ezberdinak egin dira, bai bizilagunekin alde batetik eta baita ere merkatariekin. Erakutsi zaie udaletxetikan planteatzezan obra, hainbat proposamen ere egin dira eta proposamen horiek jaso dira, hola proiektua pixka bat aberastuz. Nik uste dut oso positiboki hartu dutela, bastante ikusgarria zen behartzula, kale horrek buelta bat, ez? Eta hainbat bizilagunek parte hartu du bileratan, merkatariek baita ere eta alde hortatikan oso pozik gaude gu ere, izandako parte hartzearekin.